Xabi Prieto naiz, piragua zalea, bizitza guztian piraguarekin ibili naiz, kontaktu izan dut aita piraguan ibiltzen zelako, eta bueno, azkenengo urteotan hemen piraguako eskolan ibili naiz lanean eta bueno, proiektu honekin. Iruñako Piragua Elkartea 2005 urtean sortu zen, Amaia Osaba eta Felipe Besadak sortu zuten, eta bueno, hasiera batean 3 kide ziren eta helburua zen pixka bat, haiek konpetizioz konpetizio joatea, eta horrela izan ziren hasierak. Gero, bueno, poliki umeak eta joan ziren batzen, proiektu honetara, hasi ziren umeekin lan egiten, eta lehenengo, bueno, horre Corralillos del Gasen edo dagoen instalakuntza horretan, hasi ziren pixkat umeekin eta konpetizio talde txiki batekin. Gero 2010 urtean, udaletxeak errota hau ja moldatu zuenean piragua eskola bezala, elkartea sartu zen gestioa eramatera, eta hor demagun izan zela punto de inflexión edo salto handi bat emateko aukera, ez? Zela, bueno, baliabideak, instalakuntzak, aldagelak, askoz eta gehiago ziren, eta hortik aurrera, bueno, hasi ginen lanean 6 umerekin, eta gaur egun, 70 ume gutxi gora bera konpetizio taldean, gehi heldu asko bazkide bezala piragua praktikatzen urte guztian zehar, eta gero, bueno, eguraldi honeko garaian, udaberri eta udaran, ekintza, jarduera, ikastaro, kanpaldi, eta bueno, gauza asko, Iruñekoak eta Iruñekoak ez direnak ere, mundillo honetara hurbiltzeko aukera ematen dutenak. Bueno, elkartea hasiera batean, esan bezala, 2 edo 3 pertsonek osatzen zuten, eta bueno, haien finanziazioa zen pertsonala, haiei gustatzen zitzaien piraguan ibiltzea, eta gero, bueno, Amaiak munduko mailan ateratzen dituenez, egiten dituenez konpetizioak, bueno, Nafarroako gobernuak ere subentzioren bat ematen dio horregatik. Gero ja, bueno, handitzen joan den heinean, sortu ditugu finantziazio mota ezberdinak eta berriak, eta gaur egun, bueno, instalakuntza da udaletxearena, Iruñaren udaletxearena, instalakuntza eramateagatik ematen digute diru laguntza bat, esango genuke pixkat instalakuntzaren mantenengua kubritzen duena eta askotan ez da hori ere, eta gero sortzen ditugun beste guztiak dira ikastaroekin, bazkideekin, bazkide kuota bat ordaintzen dute, egiten ditugun kurtsoak, kanpaldiak, eta bueno, jarduera guzti horiek pixka bat egiten dute ekarpen hori eskolara. Bueno, gaur egun ja elkartea asko handitu da, eskola asko handitu da, izango gara gutxi gora bera, bueno, 70 ume eta nerabe, eta gero heldu beste hainbat gutxi gora bera. Urte guztian zehar praktikatzen dugunak piragua regularki, ez? Eta gero, bueno, eskolatik gutxi gora bera 2500-3000 pertsona paratzen dira urtean zehar, ikastaro horietan, eskolak, elkarteak, asoziazio ezberdinak, partikularrak ere, familiak, eta pixka bat saiatzen gara mundu guztiari erakargarri eta bueno, mundu guztiak izatea aukera piraguan frogatzeko. Horretarako egiten ditugu jarduera ezberdinak, alde batetik egongo lirateke egun bateko jarduerak, egiten ditugu ikastaroak taldeekin, banaka, talde txikiak, handiak, egiten ditugu jaitsierak ere ibaian zehar, hemendik Corralillos del Gasetaraino, pixka bat Iruñaren historia kontatzen, eta animaliak, ze animali, ze fauna, ze flora ikusi ditazkegun ibaian. Gero egingo genituzke ere ikastaroak ja umeekin eta helduekin ja bereizita 4 egunekoak edo 8 egunekoak pixka bat ja gehiago sakontzeko, eta kanpaldiak,
irteerak ere Nafarroako ibai ezberdinetara, stand-up padela ere egiten dugu, eta, bueno, pixka bat nik uste hori izango zela egiten ditugun gehiengoak. Bueno, hemen piraguismo eskolan, Kaparrosoren errotan, urtean zehar bereiziko genituzke bi denboraldi, alde batetik izango genuke udaberri, udara eta udazkena azkenengo urtetan ere oso ona izan denez, ere sartuko genuke hemen, nun egiten ditugun jarduera guztiak, ikastaroak eta pixka bat, jende guztiari hurbiltzen diogun piragoa egiteko aukera, ez? Arrazoia, eguraldia, jendea astapenean eta hasten denean behar du eguraldi ona izatea, temperatura ona izatea, hasteko, baina egia da, gero urte guztian zehar, behin hasita eta behin praktika eta pixka bat hartuta, urte guztian zehar egin dezakezula piraguismoa, ez? Orduan gero, egingo zinateke Iruñako piraguaren elkarteko bazkide, eta bazkide izan da, etor zaitezke hemen urte guztian zehar, neguan ere praktikatzera, hemen ditugu piraguak, txalekoak eta palak bazkideak eskuratzeko, eta praktikatzeko. Eta neguan, arropa gehiago jarri, pixkatxo bat hasieran berotu arte hotza pasatzen dugu, baina gero, hemen Iruñan sortea daukagu, ze urte guztian zehar piraguan ibili gaitezke. Esfortzu gehien eskatzen duen jarduera, konpetizio taldea da, azkenean denboragatik, hemen umeak hasten dira 8 urterekin, eta ja 14-15 urterekin entrenatzen dute 6 egun astean. Horrek eskatzen duen dedikazioa eta esfortzua handia da, haien partetik eta hemen dauden entrenatzaileen partetik baitare. Gero, jarduerei begira, eguneko jarduerak dira gehien funtzionatzen dutenak, ze azkenean jendearentzako dira errexenak, egun bat etorri, ongi pasa, piragua ezagutu, piraguismoa ezagutu, ibaia ezagutu, Iruña beste ikuspuntu batetik ikusi, eta hor izango genuke Arga Bizirik programa, Aletxerako egiten dugun programa hori, hor ez dakit, urtean ez dakit zenbat eskola eta zenbat pasa daitezke, baina gutxi gora bera, nik esango nuke 1500-2000 pertsona pasatzen direla programa horretatik, eta gero, eguneko ikastaroak ere, eta bigarren plano batean gehituko liatekeia 4 eta 8 eguneko ikastaro horiek, horretara askotan jendea etortzen da probatzera egun bat, gustatzen zaio, eta ez aukera ditut hau gehiago egiteko, eta pasatzen da ikastaro horretara, ez? Horretan ikasten du hemen Urlasaietan bere kabuz manejatzen, eta gustatu ez gero, pasatzen daia bazkide izatera, ez? Txikia baldin bada konpetizio taldera, edo entrenamendu taldera, eta handia baldin bada, heldua baldin bada, pasatzen lirateke bazkide. Ditugun erronkak, gu beti goaz poliki-poliki, orain arte hemen eskolan daramagun 7 urte hauetan azitzen goaz, gero eta gehiago, baina beti pausoak ondo ematen. Pauso txikiak, baina ondo emanak. Helburua da handitzea, orain arte handitu garen bezala ezin da handitu, lehenengo urteetan beti gehiago handitzen zara ondorengoetan baino. Konpetizio arloan esango nuke, zentratzen gara gehiago Espainiako liga batean dela errekak eta maratoia, horretan pasaen urtean gelditu ginen Espainiako bigarrenak, eta erronka izango lirateke, ez dakit zenbat urtetan, baina txapela lortzea, ez, horretan. Eta gero, jendeari eta bazkide eta Iruñeko eta Iruñekoak ez diren jendeari begira, piraguan mundu guztiari zabaltzea, ez? Azkenean, bizi dugun pasio hau, ahalik eta jende gehiagora iristaraztea, eta hor dago froga, Nafarroan
duela 7 urte, izango ginateke 100 bat federatu, eta pasaren urtean uste dut 900 inguru egon ginela, ez? Kirol hau gero eta garrantzia gehiago hartzen ari da, olimpiadetan ere ikusten da ze emaitza onak ateratzen dituzten Piraguako kirolariak, eta hori guztiak seinale onak dira, eta gauza onak dira, gure kirol minoritario hau gero eta fama eta ospe eta garrantzia gehiago izatea, estatu mailan kirol munduan, ez? Diru laguntzetan, konpetizioagatik eskura daitezke diru laguntza batzuk, beti arau batzuk edo betebehar batzuk beteta, ez? Demagun, joan behar duzula ez dakitzen bat Espainiako txapelketetara, emaitza batzuk lortu, eta horiek lortuta eskatu ditzazkezu Nafarroako gobernuan diru laguntza batzuk, ez? Gero beste diru laguntza guztiak edo beste diru guztia lortzen dugu lehen esan bezala jardueretan eta ekintzetan eta egiten ditugun ikastaroetan, ez? Federazioarekin harremana bikaina, hemen Piragua elkarteaz gain, federazioak laguntzen digu ere instalakuntzarekin, eta laguntzen digu alduen guztietan beste klubei bezala, Nafarroako federakuntzak nire uste, Nafarroan dauden 13-14 klubei alduenean laguntzen die, eta beste klubekin dauden harremanak, onak. Hemen ur-lasaietan, konpetizioan daude Bizpahiru klub Nafarroan, beste guztiak dira turismo edo urbizietan aritzen direnak, eta guztien arteko erlazioa nahiko ona. Konpetitzen dugunak, badakagu pike sano hori konpetizioan, beraieko berak direla, dugu berak garela, baina pike sanoa eta laguntzen gara aldugun guztietan. Konpetizio arloan, hemen eskolan, bereiziko genituzke bi modalitate ezberdin. Alde batetik ur-lasaietan egiten duguna, txikitatik helduetaraino. Txikitan, egiten dituzte 3000 metroko konpetizioak gutxi gora bera, eta kadetetik aurrera gehien egiten duguna dira ibaia jeitsi eta maratoia. Azaltzeko pixka bat, maratoia izango lirateke zirkuito bateri bueltak ematea, ez Piraguan bakarrik, baizik eta buelta bakoitzean, Piraguatik jeitsi, Piragua eskuan hartu, eta korrika egin behar duzu, 1 metro berriro montatzeko eta jarraitzeko. Eta gero beste arloa izango lirateke urbizien barruan, estilo libre edo freestylen aritzen direnak, dauzkagu bi nerabe, dauzkate ez dira nerabe, dituzte 20 eta 20 piko urte, eta Ander bereziki munduko mailan pasaren urtean 10garrena gelditu zen, seniorrekin, absolutoekin, eta maila horretan ibiltzea bada goi maila eta ez da batere erresa. Hemen Piraguan ibiltzeko behar den bakarra da ura gustatzea eta kirola gustatzea, gero egiten dugun konpetizioa egiteko, balore batzuk lantzen ditugu, alde batetik talde lana, beste alde batetik ere esfortzua eta pixkat sufrimendua ikasten eramaten. Gainera, azkeneko garaietan pixkat beran dauden baloreak dira eta uste dugu ongi egiten dietela, ez bakarrik Piraguan ibiltzeko, baizik eta gero bere bizitzan behar dituzten gauzetarako, ikasketetarako oso balore onak lantzen ditugula uste dugu. Eta Nafarroa mailan, lehen esan bezala, ez zegoen jende askorik duela 8-10 urte, laukatu ginen hemen ibiltzen, eta gaur egun, sortez, ikusi dezakezu orain bertan zenbat jende dagoen ibaian sartzen, eta hemen goizean, larunbat goiz batean, etortzen bazara, aurkitu ditzazkezu hemen 2 kilometrotan, ez dakit, 150 o 200 pertsona Piragua baten gainean, ez? Eta hori, aurrekoa eta gaurkoa bizi dugunentzarako oso pozgarria da eta asko betetzen gaitu.
iruditzen zait oso kirol polita dela, eta ni ezagutu nuen eskursio batengatik egin genuena, eta esan nuen, polita da, zen lekua eta guzti natura eta horrela, eta kirol ez da oso ohikoa, eta horrek arrotu egin ninduen moduren batez. Eta horregatik ni erabaki nuen uda hortan apuntatzea, eta orduan hasieran ez nintzen asko etortzen, baina orain ja etortzen naiz eta asko gustatzen zait. Poza, oso kirola egiten dut, gustatzen zait, eta gainera jendeak ikusten nagoenean esaten dugu, irudituko du ona naizela, eta hori, arrotzen da. Da kirola bat, eta nire gustatzen egitea kirola. Nik utzi nuen futbola eta ez nekien kirola behin, eta nire ama apurezatu zira arrauna egitera. Eta gustatu zait eta segitzen eta nago jendearekin egiten kirola nago horretan eta gustatzen zait. Bai. Batzuetan nago kasi hori eta pixka bat beldurra, baina gero poza eta gustatzen zait eta pixka beldurra eta poza. Ez dakit nola adierazi dut. Ni hasi nintzen nire anaiarengatik, nire anaia hasi izan lehenago eta esan zidan biltzu zela Piraguan eta animatu nintzen ere probatzera eta gustatu zitzaidan da hori izan zen duela 25 urte. Eta egon naiz 18 urte arrauna egin gabe eta berriz duela 2 urte hartu dut arrauna eta hemen nago oso gustora. Ni naiz Donostiarra, eta han beti egon naiz oso lotuta uretara, surfa ere egin dut eta uretara atatzen izenean guztiz deskonektatzen dut beste gauzetaz eta hemen askatasun sensazioa daukat. Instalakuntza hau, Piragua Eskola, kudeatzeko, elkartean lanean dagoen pertsonen pasioa nik esango nuke dela garrantzitsuena, ez? Sartzen dituzten ordu guztiak, nola bizi duten piraguismoa eta nola transmititzen duten beste pertsonei, ez? Hori izango lirateke niretzako sekreturik handiena. Eta bestalde, Ibaian, guretzat Ibaia gure bigarren etxea da, ez? Eta horrela sentitzen dugu. Orduan, berarekiko daukagun harremana, zaintzen dugu, urtean behin edo bitan egiten ditugu jardunaldiak garbitzeko, azkenengo urteetan jardunaldi horietan sartu dira enpresak, sartu dira, Decathlon adibidez sartu da pixka bat horre laguntzen, eta lortu dugu, urte guztietan, ez dakit, 120 pertsona inguru, egun batean hemen elkartzea Ibaia garbitzeko, ez? Eta hori oso positibotzat ikusten dut, ni Ibai honetan ibili naiz txikitatik, eta txikia nintzenean zegoen nahiko kutsatuta, eta zortez gaur egun daukagu oso garbi, animali pila bat, flora ere bai aurrera egin du, eta horiek seinale onak dira, ez? Eta pixkat jende guztiari transmititzea, zaindu behar dugula, zortea daukagula hiri barnean izatea horrelako paraje natural bat, eta hori zaindu behar dugula horrela mantendu nahi badugu. Udarari begira, eta udaberrian ere, eta udazkenean ere, lehen aipatu bezala, egin ditzazkegu jarduera ezberdinak,
nire gomendioa da etortzea egun batean egitera, egun bateko jarduera, ezagutzea piragua, egin daiteke arga bizirik, jeitsiera, egin daiteke ere bai hemen goian txikiekin, familiekin, lagunekin, jarduera ezberdinak, Iruñetik kanpo ere Irati ibaian egite ditugu jaitsierak, eta gero, gustatuz gero, ikastaroren bat. Pasaren urtean ere sortu genituen kanpaldi batzuk, umeentzat, eta orain badakigu udaran umeek oporra dituztela, gurasoak tamalez ez ditugu nahi genituzkeen opor guztiak, eta haude aukera ere bai, umeak ona ekartzeko eta goiz guztian hemen egoteko, piragua jarduerak, beste jarduera batzuk egiten, bazkaltzen ematen diete, eta goizta pasatzeko modurik aproposena. Gainera, udaran badakigu Iruñan ze bero egiten duen, eta ibaian beti freskito, así que oso gomendagarria. Bai, turistak etortzen dira, hemen, informazio bulegoan badaukagu hor publizitatea, eta haiek ezagutzen gaituzte, orduan, galdetzen badute, uretan egiteko jarduera batengatik, edo onera bidaltzen dituzte, eta bai, pasatzen dira ingelesak, pasatzen dira frantsesak, estatu batuetatik ere, eta gero, egiten ditugu programa batzuk unibertsitatearekin, unibertsitatetik ekartzen dituzte Erasmusekoak, ekartzen dituzte mundu guztiko ikasleak hemen ikastaro batzuk egitera, eta horien barruan antolatzen diete jarduerak, eta onera etortzen dira ere egitera. Orduan, hemen dauden langileak dira plurilingüek, eman ditzakete jarduerak euskeraz, ingeleraz, gazteleraz, eta etortzen da jende desente, bai, atzerritar desente. Sebas dut izena, hemen Iruñeko Piragusmo elkartean egiten du piragua egunero, 5 egun. Eta orain dela 7 urte hasi nintzen hemen piragua egiten, uda batean, ez genekigula zer egin, uda hortan, eta animatu ginen, ni eta nire hiruganaiak. Eta orain arte, superpozik hemen. Egia esan, piragua oso kirol osasuntxoa da, eta piragua egiten duanean oso eroso sentitzen naiz, eta jendearekin oso eroso sentitzen naizelako baita. Oso laguna onak egin ditut hemen. Bai Espainia mailan, bai hemen klubean. Niretzat ibaia bera da oso txoko polita.
Edozein momentutan, egon zaitezke naturarekin kontaktuan, animaliak ikusi, hainbat gauza Iruña, Iruñerria edo hor bertan dauden eraikuntzak ere beste ikuspuntu batetik ikusi. Baina, aipatuko nituzke pare bat, alde batetik jetxiera, Argabizirik jetxiera egiten dugunean, hor San Pedro zubia pasa baino lehen, San Pedro zubia da Iruñean dagoen zubirik zarrena, Madalenakoarekin batera, eta hor pasaban aurretik badago kanal moduko bat, horrela vegetazio askorekin, eta zoaz uretatik vegetazioak estaltzen dizu, eta da oso momentu urak badauka abiadura, eta da oso momentu polita. Eta gero ere aipatuko nuke, hemendik kilometro bat gorago igo, eta aurkitzen duzu lasaitasuna. Ez da entzuten kotxerik, ez da entzuten jenderik, eta sartzen bazara pixka bat arratsaldeko azken ordu horietan, nun argia oso polita den, sentsazioa da oso polita. Eta nire mezua ikuslegoarentzat, izango lirateke animatzeko, piragua edonork egin dezakela, bere egoera fisikoa zein den ez du inporta, eta behar den bakarra da, ongi paratzeko gogoak izatea, eta animatzea, ze benetan mundu guztiak egin dezake eta oso jarduera polita da. Interesa sortu bazaizue, gurekin kontaktatzeko modu ezberdinak daude, telefonoz, izango lirateke 622, 722, 3bederatzi, 3 korreo elektronikoa ere badaukagu, actividadescpp@gmail.com, eta gero, sare sozialetan, Facebooken gaude, Instagramen gaude, eta jartzen baduzu Googleen Piragua Iruñan, agertzen gara lehenengoak, eskola deitzen da Kaparrosoren errota, hori jartzekotan ere Googleen aurkitzen gaituzu, eta hemen Kaparrosoren errotan gaude, klunetazion eta pasarela tartean, zezen plazetatik oso gertu eta alde zarretik ondoan. Eta interesatua egonez gero, jarri gurekin kontaktuan eta seguro aukera izango duzula gustoka daukazu zerbait egiteko.